Arratsaldeon guztioi, arratsaldeko saioni hasiera emango diogu, eta horretarako lehenengo eta behin Beatriz Zabalondok kokatze ponentzia egingo digu, beraz. Beat, denbora tarte laburra dugunez, zurea ditza. Iñaki. Bai, hasta hoy, bai. Bueno, arratsaldeon guztioi, eta eskerrik asko, Iñaki, Pili, eta Eskerra Berrikoei, gonbidapen honengatik. Zorionak, bioi eta jardunaldi honetan antolatzaile jardun zaretenoi, komunikazio espazioaren gaia plazara ekartzearen, ezta? Erdigunera. Eta gauza bera, datorren astean eta hurrengoan izango diren beste antzeko ekitaldietarako, Gipuzkoako Bizkaiko Sabino Arana Fundazioak antolatu duena eta Euskaltzaindiak. Hezkuntzaz, herriaz, estatuaz, independentziaz, feminismoaz, nahiko natural eta normal mintzatzen hasia gara espazio publikoan. Baina edabidez eta euskaraz euskurrago ibili gara eta gabiltza. Bueno, bi gai hoiei heltzeko saioak antolatzekoa oso pozgarria dela deritzot. Ezin dugu eztabaida hori asko luzatu, asko atzeratu. Heldu egin behar zaio gaiari eta etorkizunera begira jarriko gara hortik abiatuta. Bueno, hoize egingo dut nik ere. Mai gainean jarriko ditut komunikazioari eta euskarari lotutako niretzat premisak direnak edo Fernandoren egiak, baina mai gainean jarri besterik ez ditut egingo. Behar bada polemika ere piztuko dut. Bueno, goizeko hizlariek oso goian jarri dute langa. Nik ez dut daturik ekarri eta alakorik eta hizkuntzak edabideen egitekoan zer leku betetzen duten aztertzen saiatuko naiz. Pentsatu dezagun, herri gisa nun kokatu nahi dugun, hori da nire abiaburua. Eta gainera, irakurri egingo dut, zuen hobe beharrez. Hauxe da niri jarri didaten galdera. Baina galdera horren bitartez, balizko edo etorkizuneko komunikazio espazioan euskarak jokatuko duen rolaz galde egiten da, nola baita esan. Trampa txiki bat dauka galderak, eta ondo datorkit gaia zentratzeko. Askotan isurtzen baitzaizkigu olakoak hizketan ari garenean. Aurrez aurreko komunikazioan bezala, edabideen bitartez gauzatzen dena. Edo, hobeto esan da, edabideek euren egunerokoan sortzen eta zabaltzen dutena, eta gizakiok geure eguneroko mintzoan erreproduzitzen dugunean. Adibide bat ekarri dut hori ikusteko. Erakusteko. Gogoratuko duzu abenduan De Andrés nola izendatu zuten Urkijo kargua betu zutenean. Hiru adibide ekarriko ditut gai beraren inguruan. Hau da albiste labur bat eta fijatu zaitezte tituluan eta azpitituluan gorrez markatuta daudenak, delegado del gobierno eta Consejo de Ministros. Hau beste edabide batekoa da, eta hemen ere tituluan daukazue delegado del gobierno, eta gero jarraitzen du esaten delegado del gobierno en el País Vasco, eta aldatzeko de Euskadi, eta gero berriro en el Euskadi, eta hola, ezta? Albistean nahiko luzea da egia esan da. Eta ikusten duzue zenbat aldiz agertzen dan gero baita ere, beste lau aldiz delegado del gobierno en Euskadi o en el País Vasco, eta delegado del gobierno utxutxik bost aldiz. Azkenean, iristen da gainera beste erakunde hori edo aipatzera, ez da, Consejo de Ministros. Eta bi albiste hauek gaztelaniaz dira, gure edo hemengo edabideetan argitaratuak.
Eta hemen badaukagu beste bat euskeraz dena, eta gauza igual kontrolatuagoa, baina antzerakoa gertatzen da hemen ere, ezta? Ikusten duzue, Carlos Urquijo Espainiako, hemen esaten zaigun nungua dan, Espainiako gobernuko ordezkaria. Baina gero, beherago joala agertzen zaigu gobernuko ordezkariaren figura. Eta hori errepikatu egiten dut, esaten du, instituzio horrek. Seguruenik, teletipoek edo prentza oharrak ala emango zuten. Baina galdera da, oharkabean idatzi dute horrela kazetariek, ala mendien, ala medioen estilo eta hizkuntza politikaren erabakiz dago horrela idatzita. Beste aldera, imaginatu Eusko Jaurlaritzako sailburuak izendatzean honela emango bagenitu titular guztietan. Bingen Zubiria da kultura ministro berria, esate baterako. Prentzan, irratian, telebistan, Twitterren, tabernako konbersazioetan, ilea paindegian, museoetan, udaletan, eskola liburuetan, horrela agertuko balitz, ezta? Kultura ministro. Ez da gauza bera nire ustez sailburu edo ministro esatea. Batzue pentsatuko duzu exagerazio bat hautatu dudala adibidetzat. Ba, ez dakiz errezan. Zeren, termino hauek erraz identifikatzen dira. Baina badira leksikoko hitz arruntagoak ere olaxe isurtzen ditugunak. Oharkabean erabilita. Atzerri da horietako hitzoietako bat, ezta? Zer da atzerri? Nundi begiratuta da atzerri? Edo egunkaria, periodiko. El periodiko dice que va a llover mañana. Zer da el periodiko hori? Gehienetan bozentoko horren bat. Egunkaria esaten dugunean ere nahiko markatua izan daiteke, baina bueno, horrek berez ere luke horrela izan behar, ezta? Bueno, aipagarria da niretzat esate baterako feministek ze ondo heldu dioten hizkera kontuei. Ez alferrik eraikitzen dugu errealitatea bera baliatzen dugun hizkeraren bitartez. Hau dana gure subalternitatearen eta konplejoen historia laburbiltzen dugu laburbiltzen duen kontu bat besterik ez da. Eta azalduko du zer esan nahi dudan. Nioen, galdera horren atzean trampa txiki bat eskutatzen zela. Eta zergatik. Galdera horrekin, konsideratzen da, izan badela espazio komunikatibo bat. Espazio komunikatibo nagusi bat. Bere eginkizun nagusi eta guztikoa. Eta pentsatu behar dena, dela, ea euskarak eginkizun nagusi hoiekin lagundu egingo duen, ala traba egiten duen. Beste erabatera ere esan zitekeen. Euskara ahula da, ez du rol nagusirik espazio horretan, apenas da konsideratzekoa. Honenean, apaingarri bada, eta txarrenean apendize moduko bat. Eta badakizue apendizea erauzi, ala utzi egin behar izaten da. Baina ondo pentsatuta. Orduan, guk euskara zertarako daukagun pentsatu egin behar dugun bezala. Zer egin behar dugu edo zer egin nahi dugu. Galderari zuzenean lotuta espadago ere, jardunaldiari lotuta beste puntu bat ekarri nahi dut. Komunikazio espazioa zedarritzean, euskarak ardatza izan behar duen ala ez konsideratzen dugunean, ezinbestekotza daukat euskararen espazioa, hau da euskal komunitate osoanea hartzea kontuan. Eta jardunaldirako gonbidatuen zerrenda ikusita, nago ezote digun detalitxo horrek ere ies egin. Tira, ez dauka zalantzarik antolatzaileek horretan ere pentsatu dutela, ez daukat inolako zalantzarik, eta izango dira arrazoiak horretarako. Baina esan nahi dudana da, iparregoak mai berean jarrita landu behar direla, bai euskararen gaia eta baita komunikazio espazioaren ere. Bestela, holako kontuak topatuko ditugu medioetan. Bueno, euskal erreferentzia sistema orduan da hemen jokoan dagoena. Eta uste dugu izan, Kapdevillak ere gauza bera aipatu duela. Erreferentzia sistema, zein da gure erreferentzia sistema? Bueno, gaurkoz euskal erreferentzia sistema oso ahula da, eta horti datozkigu aje hauek. Baina hori eragindakoa da, ez dezagun pentsa kontu hau zerutik erori zaigula. Eta injustu, erreferentzia sistema propio eraikitzeko behar dugun euskal komunikazio espazio sendo bat. Hor bota ditut nik nire premisa guztiak. Erreferentzia sistema propioa, euskalduna eta sendoa. Hiru puntu hartuko ditut izpide gaurko gai honetan. Eta lehenengoari, goazen lehenengoa begiratzera. Herri guztiek ez dute era berean osatzen beren identitatea.
gure herriari dagokionez, inor gutxik bukatuko dio euskerari ezaugarri hori. Hizkuntza herri izaeraren ardatzean jartzen dutenek euskara onartu eta upatzen dute jakina, baina euskara nahi edo onartzen ez dutenek ere ezin diote ies egin auzi honi. Eta are gehiago ezin diegu utzi ies egin dezaten. Euskarak egiten gaitu, baina nire iritzi apalean mugari gabe eta baldintzare gabe ekarri behar ditugu euskaldun guztiak espazio honetara. Euskaldun direnak eta balizko izan daitezkenak. Hizkuntza, oroar, euskera, espainola, frantsesa edozein hizkuntza ez da gizartetik eskaintzen zaigun traste bat, kajoi batean gorde eta orain hartu eta orain utzi egiteko. Geurekin doa etengabe, pertsonak berarekin darama hizkuntza, pertsonaren egiteko guztietan dago hizkuntza. Hizkuntza komunikatzeko tresna dela esan ohi da, baina hori baino gehiago da. Austinek esate baterako erakutsi zigun hizkuntza gauzak egiteko dela. Hoietako bat komunikazioa da. Komunikazioa hizkuntzaren bitartez gauzatzen da, bai, baina ez da pentsatu behar alde batetik errealitatea dagoela eta kontxo, orain errealitate hori komunikatu egin behar dut. Ze horrek badirudi, badierazten du komunikazio hori bigarren mailako zerbait dela. Gizartea bera komunikazio modu bat da, eta komunikazio horretan deskribatzen, partekatzen, eraldatzen eta eusten zaio praktika sozialari. Hizkuntzaren praktikaz eta sozializazioa hitz egiten denean, lau eremu aipatu ohi dira. Familia eta etxea, eskola eta hezkuntza sistema, auzoa edo kalea eta hedabideak. Eremu horiek baina ez dira gizarte egituraren geruza bakanduak, ez da isolatuak ere edo telakatuak bata bestearen gainean eta ez dakit nola ezarrita daudela, baizik eta gizarte ehunaren osagaiak dira guztiak, ehunduta daude. Hori ilustratzeko edo nik irudikatu dut neuronen izatea edo neuronen funtzionamentua. Mezu bat edo persona bat edo edabide bat apenas den ezer gizartean bere bakartasunean. Aldiz, komunikazioan jartzean, testu inguru, euskarri, sujeto igorle eta hartzaile, denbora, helburu eta pentsamenduen arteko interkonexioak egiten dira. Neurri handi batean, konexioiek gaur edabideetan edo edabideen bitartez gauzatzen dira. Hizkuntza baliatuta gauzatu ere. Konexio densitateak gizarte bilbearen ehundura erakutsiko du. Zenbat eta konexio gehiago, are eta gizarte trinkoagoa, elkar komunikatuagoa. Hoize da bilate behar duguna nere ustez. Bilbe hori osatzeko bideak eta konexioak. Hemen oso egokia litzateke, baina ni ez noa gai honi heltzera, hizkuntzaren eta edabideen abituzari buruzko parkatu. Hizkuntzaren eta edabidei buruzko abituzari buruzko parkatu hizketa txiki bat egitea, baina ni lagatzera noa albo batean orain, ba dena ezin ditelako zeratu, Bueno, bigarren nere puntua hau da. Euskal komunikazio espazioa behar dugu. Gaur inoiz baino gehiago komunikazioak bizi gaitu. Silverstonek dioen moduan, ezinezkoa da edabidei ez erreparatzea. Edabidez inguraturik bizi gara, gure bizimoduaren eta egunerokoaren parte dira. Eta horren bestez, soilik horregatik ere, ikertu eta aztertu beharrekoak. Hizkuntzak zentrala dira edabideen jardunean, ardatza dira. Edabideak aztertu beharrekoak badira, ezinbestean da kontuan hartu beharrekoak horiek darabilten hizkuntza ere. Griffek dioen moduan, ez dago zalantzan jartzerik ze ekarpen egiten dieten edabideek hizkuntzei. Hizkuntza txiki batipat eta are gehiago hizkuntza minorizatuei. Interes publikoko komunikazioan eta espazio publikoan egiten den komunikazioan medioek egindako ekarpen edo eragin horrek zerikusi zuzena izan du hizkuntzak daukan prestigioarekin eta erabilerarekin. Hala izan da inprentaren iraultza eskero. Eta gaur, sareetatik bideratzen den komunikazioan, zertzen ari da hizkuntzaren lekua. Beraz,
hizkuntzaren markora ekarrita, aipaditzagun ze funtzio betetzen dituzten edabideek. Lehenengoa, edabideak testuak sortu, ekoitzi eta zabaltzen dituzten erakunde profesionala dira. Kontaketa modu askotarikoak egiten dira edabideetan. Testuok era askotako kodeak baliatuta osatzen dira biztan da. Idatzizkoa, ahozkoa, irudizkoa, soinuzkoa, keinu bidezkoa, ikusentzunezkoa eta bar. Testugintzarekin gizartearen esku uzten dituzten medioek hainbat kontakizun. Gertaera historikoak, bizitza apartak eta arruntak, gizarteko kezkak eta mobilizazioak, iparraldearen eta hegoaldearen arteko elkarrezagutza, eta bar, eta bar. Bigarren funtzioa, hor daukazu edabidea, komunitate baten kapital linguistiko eta kulturala erakusten eta nabarmentzen du etengabe. Egungo hizkuntzen plazan, edabideek balioa esezik prestigioa ere ematen diote hizkuntzari, erabiltze utzagatik. Komunikazioaren espaziorako hautatu izanagatik, baliagarri egiten du baita beste hizkuntzen eta beste komunikazio espazioen aurrean ere. Tamen jarri ditut adibide batzuk, zuek irakurri alanik jarraituko dune testuarekin. Uste dut oso importantea dela gauden tokietan eta betetzen dugun funtzioetan gu norbanako bezala oso garbi eukitzea ze hizkuntza baliatu behar dugun, nun gauden eta zer baliatu behar dugun. Edabidei esker, hizkuntza batek bere kultur ondarea sortu eta birsortzen du, eta hala munduko kulturei eskaintzen die hain berea eta hain bakarra duen kultura hori. Hirugarren funtzioa, hor daukazue, normalean hizkuntza bakarra hartzen dute propiotzat edabideek, eta gure inguruari begiratuta bi hizkuntza erabiltzen dituzten edabide horiei erreparatuta esango dut hizkuntza bat hartzen dutela nagusitzat, eta jakina nagusia estena da beti hizkuntza bera, gure kasuan euskara. Baina kontu ez da soilik zein hizkuntzatan ematen duten eguneroko komunikazioa, edabide horiek euskaraz egiten dituzte barne eta kanpo harremanak, euskaraz kudeatzen dituzte enpresak, euskaraz antolatzen dituzte agendak, euskaraz eta ez beste hizkuntzatan munduratzeko autua egin dute azken batean. Hala ere, askotan behartuta daude hizkuntza handi batera jotzera hainbat esturi ikusgarritasuna emateko. Hori ere etzaile gertatzen hizkuntza handiei, txikiei bakarrik. Edabidearen izaera bera euskarari lotuta dagoen eskero, haren izaera eta nortasunari atxikita doa, gutxi gora bera, hemen jarri dut gauza simple bat, goizean Josuk eta askoz zehatzago jarri dute, baina bueno, nik hizkuntzari erreparatu diot. Hizkuntza bakar propioa dutenak, hau da, erderazko hizkuntzak, barkatu erderazko edabideak edo euskarazkoak, eta bi hizkuntza baliatzen dituztenak, hau da, elebidunak. Eta hoien artean, badira batzuk, euskarri bera erabiltzen dutenak bi hizkuntzetarako eta beste batzuk euskarri bana erabiltzen dutenak hizkuntza bakoitzerako. Hizkuntza bat hartzen duenean edabideak bere identitatearen berri ematen ari da. Nik euskaraz egiten du. Zu ere egizun nirekin euskaraz esaten ari da. Eta berdin, nik espainolez egiten dut edo frantsesez egiten dut, egizu nirekin espainolez edo frantsesez. Ona hemen laugarren funtzioa. Edabideak hizkuntzaren irakaskuntzarako eskola irekiak dira. Ikaskuntza hori ez da arautua jakina, baina egunero testu kopuru aberatza askotarikoak ekoizten dituzte edabideek, beren irakurlei edo ikusentzulei eskaintzen dizkiete eta oro har gizarteko edonoren eskura jartzen dira. Hizkuntzaren ikaskuntza gainera ez da inoiz agortzen. Etengabe berritzen da, edabideen jarduera bera bezain beste. Eta hor ditugu adibide bezala, euskaltegietan, eskoletan erabiltzen diran edabideetako testuak, edo euskerazko estilo liburuak, lehendabizi EITB eta Garaitsuan Euskaldunon egunkariaren lehena, eta beste hirurak atzetik, eta berriaren biak, eta badakigu denok, ze mesede egin dieten hizkuntzaren hainbat profesionali, ezta? Baina eskola da baita ere inmigranteentzat, kanpotik etorritako ikasle, merkatari, gerente, jende hori, ezta, lanera etorritakoentzat, turistentzat eta baita ere bertakoentzat. Euskal komunitatea urruti sentitzen dutenentzat. Barkau.
Ez da astu behar gainera, jatorriz beste hizkuntza batzuetatik etorritakoek, komunitatera biltzeko ezagutza eta referentzia ia bakarrak edabideetan aurkituko dituztela. Edabideetan ez da soilik hizkuntza ikasten, herriko iruditeria gogoratzen eta birformulatzen da. Eta iruditeria ez da soilik fikzioa edo mitologia. Iruditeria dira esapideak, atxotitzak, ikonografia, musika, hori dena ematen digute edabideek. Esate baterako, oso interesgarria deritzonik Radio Euskadin egiten aidean, bueno, dia denboratxoa dara mate, urko aristik hartu zuen lehenago, orain ez dakit nok hartu duen exactamente, ze kargu saldatu dute, grafiti zaioan, ez da? Eta da, nolabait esan, euskal komunidadetik urrutixeago bizidan jende hori euskal kulturara ekartzeko edo gerturatzeko zaio hori. Baina gero askotan ikusten ditugu baita ere ba kontrako fenomenoak eta prentsan askotan agertzen dira eta edo sareetan askotan asaldatzen gara, ezta? Ba ETB-n solaskide euskaldunei espainolez mintzarazten diegunean, ezta? Bueno, goazen urrengo funtzioarekin. Urrengo bosgarren funtzioa da, hor daukazuena, hizkuntza edabideek hizkuntza komunitate eta kultura komunitate baten eta inguruko hizkuntza eta kulturen arteko komunikazioa bideratzen dute. Horrek esan nahi du, zubilana egiteko itzulpinaren bitartekaritza eskaintzen dutela. Eta literaturako eta zientziarako ona baldin bada, itzulpena, ba nik uste dut, edabideetarako ere badela, edo hainbeste badela. Zate baterako. Hor daukagu loreak filma, euskeraz ekoitzia, euskeraz grabatua, euskeraz pentsatua, eta Euskal Herritik Hollywoodera egin duen bidea, ezta? Nola, bueno, elkarrizketa askotan irakurri dugu prensa, nola galdetzen dieten, baina zergatik egiten duzu hori euskeraz, ez? Bueno, ba, gure amak esaten zuen, nik euskera bakarrik jakin da Belgikaraino joan nintzen bakarrik. Bueno, ba, berdina da. Euskeraz bakarrik jakin da, edo euskaraz bakarrik filmatuta ere Hollywoodera iritsi daiteke. Kontua, hizkuntza baino gehiago dalako, hemen. Bertsolari txapelketa nagusia, beken eginda izan danean, horretorri dira mundutik, repentistak, ikerlariak, musikologoak, eta itzulpen zerbitzua jarrita, jarraitu izan dute gure idiosinkrasiari lotutako ba, jarduera edo ekintza linguistiko importantenetako bat, ezta? Bueno, eta alderantziz ere gertatzen dira badaude adibideak. Esaten baterako honekin lotuta gai bat niri oso hurbiletik ukitu nauena urte askoan eta da itzulpenaren beharra ikustea fikzioan esate baterako, ezta? Badakigu euskera sortutako fikzioa dela arrakastaik handiena duena. Ba, ikusi besterik ez dago, oraintxe bukatu berri den goazen zailak zeharrakazta izan duen bere publikoan, ez da? Umetxo guztiak horretxi begira egon dira. Eta haiei, ez da galdetu beharrik, ea beharrezkoa zen goazen egitea, ala ez egitea. Izango ditu bere ba, ez dakit, tramen gatik, historioen gatik, eukiko ditugu gauza asko kritikatzeko, baina lenguan berrian Miren Amurizak aitortzen zuen, ba, berari joan zitzaiola neskatilatxo bat bertso eskolara ba, goazenen ikasitako kantu bat, ez? Eta, bueno, pues, ze pentsatu ematen zion horrek. Hau da, euskera sortutako produzioari buruz, baina dena ezin dugu euskeraz produzitu, ez daukagu nahikoa, talentu bai, badaukagu, baina segurazki ez daukagu nahikoa diru behar ditugun euskerazko fikzio orduak euskeraz ekoizteko. Orduan, nik uste dut, beharrezkoa dugula, baita ere itzulpenera jotea. Baina, gutxienez beharko genuke fikzio hori programatuta ikusi. Aspiratzia, bikoizketa zer behar duen izan? Bueno, nik erantzun derrepenteko bat eman gabe, pentsatuko nuke aspiratziak non, noiz, nola eta zertarako behar ditugun. Eta nun emititu behar ditugun horiek. Eta ze hor dutan, klaro, bueno.
desbideratu gabe gehiago, azkenengo funtzioa emango dizuet. Edabideak, hizkuntza biziberritzeko mai edo plataforma apartak dira. Hizkuntzaren biziberritze hori bi mailatan gertatzen da. Alde batetik, munduko gertaera eta aurrerakuntzei adi daudenez, edabideak, hoien berri ematen dute eta izendatzeko hitz eta esapide berriak ematen dituzte etengabe. Beste alde batetik, korpusetara biltzen diren edabideetako testuak hiztegi sarrerak berritzeko eta gehitzeko baliatzen dira. Hizkuntza normalizazioaren eta estandarizazioaren bidean jartzen dira eta formen aldagaiak aztergai bilakatzen. Funtzio nabarmenenak aipatu ditugu, baina kontuan hartu behar da edabide bakoitzak bere egitekoak izango dituela, hau da, edabide nagusi tradizionaletan ikusten dugu hori, errezan ez da, prentzak idatzizko formetan eragiten du, gehien bat, irrati telebistek ahozkoan eta ikusentzunezkoetan. Baina azken urteetan, gertatu dira komunikazioaren plazan eta orduan hizkuntza edo hizkera modu berriak sortzen ari dira interneterako edo sareetarako, ezta. Edabideen ekosistema aldatu egin da, aktore eta edabide berriak sortu direlako. Eta hemen badago adibide bat, paradigmatikoa dena, hau izan daitekena, eta da Athleticen kasua. Athleticek momentu honetan dauka Twitter kontu handiena, Euskal Herrian. Eta bi Twitter kontu kudeatzen ditu. Bata erderaz eta gaztelaniaz eta bestea euskeraz. Oso garbi daukate, edonon dauden tokian daudela ere, beraiek lehenengo euskeraz abiatuko dutela komunikazioa. Eta konturatu dira, oztopo batzuk egonda ere hasiera batean jendea ohitu egiten dala eta lehenengoetan egoten ziren protestatxoak edo ez dirala gertatzen denborarekin, ezta? Ordan beraiek praktikak, eguneroko praktikak erakutsi die bai sareetan eta bai aurrez aurreko komunikazioan gauza batzuekin erabaki hartu eskero aurrera egin daitekela. Bueno, edabidei buruz ari gara, baina edabideetan personak agertzen dira, eta askotan persona simbolikoa dira, eta bi galdera pausatu nahiko nituzke hoien inguruan. Seguru denbora aurrera doala, eta azkar-azkar ibili behar detemen. Ze funtzio betetzen dute Euskal Erreferente simbolikoek erderaz ari direnean, esate baterako. Nik ez ditut personak seinalatu nahi, baina zein da helburua. Euskal komunitatekoak ez direna gerturatzea eta zenbat urrutiratzen gaituzte edo zer pentsarazten digute euskaldunoi, euskal komunitatekoa garenoi horri buruz. Eta bigarren galderari lotuta ze efekto sortzen dute euskal komunitatean. Bereziki ezagunak izan ez diren pertsonak agerraldi publikoetara euskeraz ari direnean eta hemen bi pertsona datozki dugu burura batez ere. Eta bata da euskaraz ikasi zuen lehendakari bat eta euskeraz ikasi zuen lehendakari bat. Bueno, hau dira danak hizkuntzarekin lotutako kontuak eta natorren pixka bat hau biltzera nola bideratu dezakegun hau euskal edabideen indartzearen bidean edo. Esan dut, komunikazioa ez dela ideiei, gertaerei eta emozioei buruz egiten dugun informazio truke hutsa. Talde sozial jakin bateko partaide izatea ere negoziatzen da komunikazioan. Esan haien bidez, jarreren bidez, hizkuntzen bidez. Hizkuntza bat erabiltzeak posizio bat hartzea esan nahi du. Euskaraz mintzatzeko autua egiten dugunean solaskideari esaten diagu, esaten ari gara. Ni euskaraz, eta zu, eta zuk. Geure posizioa ematen dugu eta besteari gainera argitzeko, berea argitzeko eskatzen diogu. Esan gabe, noski, Horrek muga eta oztopo hainbat aurkitzen ditu gure gizartean, batipat aintzinati datozen hizkuntza politika genoziden ondorioz. Ez dira nere hitzak, Rifeuren adia, o Gifreu. Politika batzuk aktiboak izan ziren frankismoan esaterako, eta gaur egun ere bai, besteak beste, espainola edo frantsesa jakitera derrigortuta gaudelako, ezta. Beste politika batzuk, berriz, pasiboak dira. Adibidezat, esango dugu euskararen aldiko politikarik ez egitea edabide publikoetan. Baina guztiek helburu bera izan dute.
dute eta izan dute. Politiko aktiboa batzuk nabarmenagoa dira, esate baterako Aznarrek egunkaria itxi zuenekoa. Eta hoiek gure erreakzioa pizten dute. Baina politika pasiboak zailagoa dira antzen maten. Eta horrela, jakotxartean esan da, horrela dirilakoan onartzeko arriskua dugu. Esate baterako entzuten dugunean kalian, ba, euskalduna gutxi dira, total, oie, erderaz eginda ere, oikasi dezatela erderaz, eta ba, horrekin aurrera. Bueno, ba, badira hori, hori politika pasiboak kalte egiten digutenak, ezta? Gaur gorkoz nik proportzio honetan txe ikusten ditut edabideak. Oso irudi infantilak egin ditut, Baina, bueno, uste dut ilustratuko dutela zer esan nahi dudan. Irudi honetan agertzen diran borobiloiek, o zirkuloiek, balantza batean jarriko bagenitu neri alako zerbait aterako, alako zerbait irudikatzen dut. Biztan da, bintzat, balantza ez dagoela horekan. Euskal edabideen platera eta erdal edabideena baino harinagoa da. Denok ez diogu begiratuko honi betarurreko berdinekin, baina balantza desorekan dagoela uste dut denok esango dugula edo denok ulertuko dugula. Eta balantza hau orekan fizikaren legei jarraituta orekan jartzeko bi erremedio bakarri daude. Edo alde batetik pisua arindu edo bestetik kontrapisua jarri. Eta bestela esan da, hauxe da esan nahi nuena, ez da? Erdal medioen presentzia eta funtzioa gutxitu, edo euskal medioenak indartu, edo biak batera. Hau oso simplea eta oso soila da esaten, baina oso zaila izango da bideratzen. Eta zer ibilbide egin beharko litzateke orekara hurbildu eta egonkortzeko, nik honela irudikatzen dut. Halako zerbait. Berriz jarriko izuet. Euskal edabideen gainean estrategia indartzailea behar ditugu, horren funtzioak eta betekizunak indartuko badira. Baina era berean, segurazki, erdal edabideak eta edabide elebidunak egiten ditu dauzkagun beste aldean, gure ganantz ekarri beharko ditugu. Eta hori fasetan egin beharko da. Euskal edabideak indartuala, besteak ere gure gana hurbiltzen ditugula. Beti ere, estrategia indartzaile baten pean. Panorama honekin, etorkizun ez oso luzera begira jarri beharra daukagu. Alegia, estrategia bat pentsatzen, programa bat adostu eta antolatzen, koordinatuta lan egiten, eta jarraitutasunez gainera bidea luzea izango da la jakinda. Eta herriaren kohesioa eta denen integrazioa bilatuta. Beraz, Euskal edabideak indartzeko apustu politikoak egin behar dira. Gure egoera hau estaturik izan ez izanaren ondorio da, baina ez dugu bihar ere eukiko estaturik, eta bien bitartean lan egitea tokatzen zaigu. Dakigun eta daukagun guztiarekin, ez baita gutxi, naiz eta batzuetan norbaitek edo batzuek kontrakoa sinetsarazi. Euskarari zeleku eskaini nahi zaion edabideetan eta gizartean oroar horrek emango digu neurria. Etorkizuneko zelako herria gura dugun definitutakoan, orduan izango gara benetan gai euskara oztopo ala aukera izango den esateko. Bien bitartean, nik honela formulatuko nuke galdera. Zein lekutan kokatu nahi dugu euskara munduko hizkuntzen artean. Horren arabera indartuko edo ahulduko ditugu euskal edabideak ere. Katalanek beren komunikazio espazioa imaginatu zutenean, katalanaren zentraltasuna espaian jarri gabe planteatu zuten. Guk ere, hainbesteko ausardiaz planteatu beharko genuke, gure espazio komunikatiboa euskara ardatz jarrita. Euskal komunikazio espazioa definitu gabe eta ia eratzen hasi gabe gaudelarik, nire ustez, akatsa litzateke gaur egun komunikazio espazio erdaldunean, ez dakit nola esan hau, hola, kakotxartian hartu. Espazio horretan, euskarak zeleku eta funtzio bete behar duen ebasten saiatzea. Aurrerago, akaso, eta egin beharko da gainera.
baina lehenik lehentasuna espazio euskal espazio komunikatibo sendoan erreferentzialean erreferentziala eraiki behar dugu. Hor dago gure egitekoa. Ez bakarrik espazio komunikatiboa hola edabideekin egin eta kito, baizik eta edabideen, hezkuntzaren, kalearen, euskal literatur eta kultur sistema guztiak bat etorrita. Eginkizun hori atzeratzea beste aukera galdu bat izango da. Eta hau luze zabal jorratzekoa da. Eragile askoren parte hartzea izan beharko du, eta nik uste dut hemendik aurrera, nik ondarra altxo bat besterik ez dudala jarri, eta urrengo etorriko diren saioetarako eta mainguruetarako izpidea jarri baino besterik ez dudala egin. Gracias. Eskerrik asko bea, osatu duzun kokatze ponentzia mamitsuaren gatik. Orain guri dagokigu gaiari heltzea, euskarak euskal esparru komunikatiboan duen tokiari buruz edo izan beharko lukeen tokiari buruz aritzea, eta horretarako ikusten duzuenez luxuzko maila daukagu. Esango nuke mai honek akats bakarra duela, eta akats hori da ikusten duzuenez guztiak gizonezkoak direla, eta horrek erakusten du oraindik ere euskal esparru komunikatiboa maskulinoa dela, edo nahiko maskulinoa, edo behintzat edabidek bidaltzen dituzten ordezkariak gehien bat gizona direla. Badaukagu hor beste gai bat aurrerantzean ere lantzeko, beste jardunaldi batzuetan nahi bada, baina edo nola ere segurunago gaur osatu dugun mai honekin baterako direla beak mai gainean jarritako gai importanteak eta beste batzuk ere. Orduan, gehiago luzatu gabe utzi da zuen maila aurkezten. Nire ezkerretik hasita lehenengoa Martxelo Otamendi Egiguren da. Ezagutuko duzue, bera Euskaldunon egunkariko zuzendari izandakoa da, itxi ziguten arte eta gaur egun Berria egunkariko zuzendaria. Bere alboan Jon Barriola Aierdi, bera Notizias taldetik datorkigu eta Nafarroako zuzendaria da. Arratsaldeon, bioi. Eta bere alboan, Aritz Agirre Eskribano, Aritz Agirre EITB taldeti dator, bera Euskadi Irratiko informatibo burua da. Arratsaldeon zuri ere. Eta nire eskuman, Jesus Murua Gorostidi, bera Tolosaldeko ataritik dator, bertako koordinatzaile eta kudeatzailea da. Kaixo, Jesus, zuri ere. Gero, bere alboan, daukagu Alberto Barandiara Namillano, bera da ekimene edabideen elkarteko zuzendaria, kaixo, Alberto, arratsaldeon, eta hau da gaurko osatu dugun boskotea. Orduan, hasi baino lehen, jarriko dizuet etxeko lan txiki bat bukaerarako, guztiak zarete kazetariak, eta eskatuko dizuet, bai Bea Zabalondok osatu duen ponentziarekin, baita goizean entzundakoekin, ze goizean ere gaiari aipamen desente egin zaizkio, eta baita gure solasaldian entzundakoekin ere, bukaerarako titular bat pentsatzeko. Eta eskatuko dizuet titular hori saioari nolabait bukaera emateko. Ados, orduan horrek ez du esan nahi adi egon behar ez duzuenik, noski, baina bai mesedez titularra pentsatu. Eta hasteko proposatu nahi dizuet kontatzeko zuen edabideetan ze oso komunikabide ezberdinetatik zatozte zein den gaur egun aurrera eramaten den hizkuntza politika batetik, agian batzuek luzeago azaldu beharko duzue, beste batzuek laburrago azalduko duzue, eta gero bestetik Euskal Herrian edo zuen eragin eremuan hizkuntzen botere orekak edo desorekak zein eragin daukan zuen eguneroko jardunean. Orduan, ondo iruditzen bazaizue, Martxelo zuzeua hasita, bai eskatuko dizuet mesedez erantzun motzak emateko, ze denbora aldetik ez du xamar gabiltza. Bueno, arratsaldeon, eskerrik asko Eskerra Berri Fundazioari gonbidapenagatik eta institutuari koordinazioaren gatik. Nik esango ditu danetako batzu lehenautik Beatriz Zabalondok esan ditu bere ponentzia markoan, azkar erantzuteko
gu biztanda euskaraz egiten dugu lan, gure produkzio guztia euskaraz egiten dugu, kendutan gari baten egunkarian inglesezko edizio bat egiten genuen, baina ez ala euskaraz egiten dugu, hainbat euskarritan, gaur egun euskarri zentraletako bat papera da eta gero ez da euskarri elektronikoetan, eta etxe barruko uste hori ere galdetzen dela, etxe barruko harreman guztia euskaraz egiten da gurean, oza, gurean paper, barne paperak eta bilierak eta txostenak eta txosten finantzieroak eta bestelako euskaraz egiten direz. Gupi hizkuntza haundien artean gaude, euskaldunok, gauza, batzutan gauza jakinak izango ditut, bai frantsesa eta bai gaztelera, eta horrek askotan behartzen gaitu informazio uholdea eta holde guztia atorlako guztiaz, baina zati hondi batean atorlako bizkuntzaetako batean, egoaldean gauden ezkero gu zentratuta zate egoaldean zentratuak gure zean agusia, relazio nagusia handoan jendaulako gaztelera datorkigu eta Baionako delegazioan datorrenei, daudenei hori frantsesez datorkie, horre behartzen gaitu askotan itzulpenak eitera, ez bai, ez gara bakarrik kazetari, bakara ere bere alako, edo ordu pareateko tartarekin itzultzailek ere bagara, horrek askotan behartzen ditu, eta Beatrizek askoak hortaz, batzutan itzulpen bihurritu egik eitera, eta gazteleraz edo frantzesko klitxetan pentsatu eta duden adirazpenak esaldiak edo ateraldik guk azkar euskarara basabar dugu, askotan tokatzen zaigu horren eraginez, hizkuntza bera ere ez tegit bersortzea den, baina akademi batek daukan patxararekin eta daukan denborarekin, eta ez da, ala izan behar du, baina ez da baiderako daukan hori horren faltan, guk izako hori, guk aurkauko sortzitan aki behar du konzeptua nola jartzen den. Bueno, batzutan denbora goi izaten da, batzutan denbora gutxego. Beraz, alde batetik hori, eta gero bestaldetik gazteleraz eta frantsesez datorlako uolde nagusi hori, erreferentzialtasunak ere, hizkuntza horietako nazioi dagoki. Gure herrian gertatzen da, askotan, hizkuntza aldatzen dugunean, nazioa eta herri aldatzen dugula. Beti jarri da, adibide tipikoa, Clinton Madridera ator, edo Clinton Madridera doa. Segun zesaten duzun, herri baten zaude, edo beste herri baten zaude. Zentralidadea, referentzialtasun zentral hori batean dago edo estean. Bueno, horrek ere behartzen gaitu beti etengabe egotera erne eta eukitza beti zeigarren o zazpigarren doai bat, zentzu bat filtratzeko hizkuntzarekin batera, gaztelerakin batera, frantsesarekin batera datorren herri konzeptu hori ere filtratzeko. Bueno, Beatriz Aulando jarri du gobernuaren adibidea edo de Andres izendatu zuteneko hori. Hoi, horlako dauzkagu egunero. Bueno, hori lortzen da, jendearekin egonda, jendearekin itzen da, jendeari ikus arrazita edo jendearekin konpartituta, zeintzu diren pixkat gure kriterio erreferentzial horiek, ez? Guk ezin dugu letrero luminosoa jarri relazioaren sarreran Clinton Madridera doa, Clinton ez dator Madridera, Clinton Madridera, hori batzutan zorionez ez dugu hankasartzen, eta hankasartzen duguna azartu egiten da, eta induenarekin baitziten da, eta komentatzen da, zenden gure kriterio nauzi ez. Gizarte eragileak ere erdalduna dira, eta normal, referentzialtasun erdalduna aukate, eta haiek esantakoa ere berinterpretatu inparezaten dugu eskotan. Erdalakin batera, eta haiek eukitzaketan, edo adirazten digute mentaleakin batera, askotan gure referentzialtasuneraz urbilduko diren, moldatuko diren aldaketak interpretatzeko emaritugu, ez bakarrez esan du, baiz, eta ze sana izan duena izan duenean. Esan duen, izaten duenean, en el País Vasco, bueno, segun zein egzaten duen, baki guai dela esaten, Gipuzko, Bizkaia eta Araba batura hori Suarezek Komunia Autonoma Baska izendatu norta zaidela, País Vasco esatu denan, bezatzutan nahi dira esaten igual dekolo probentzik, igual zazpi probentzik dira, bueno, segun zein egzaten duen País Vasco, segun zein egzaten duen Euskadi, Baskotan pensatu behar dugu guai dira bakarrik gero probentzikin, baina iparraldeko bat egzaten modu Euskadi igual lehen gara ibaten gehiago erabiltzen zuten igual ari da Euskal Herri osoarekin, bueno, batzutan ere, lizentzia batzuk hartu beretugu, pensatzeko ze esan nahizun, eta gure irakurlari, olako testo bat, testo esplikatu jarri behar, adirazteko ze esan nahi duen, da Andresek País Vasco esaten duen, eta ze esaten duen, Iñaki Irazalbeitia, Euskara zaitenean, gaztelera zaitenean, País Vasco esaten duen, ez? Imeli bartzatuko? Bai, hastia eukiko dugu, gai hau behi eltzeko gero ere. Bueno, hastia igual ez, baina gala esan behar dizut mosteko bintzat. Banen bani aurreneko horri netzako zela azkarriteko eta hori. Bueno, azkar joan goraiz. Urte askotan
Euskal Agentzi, Berri Agentzia aldarkatu dugu, ematen duen internet daunetik eta euskarri teknologikoa daudenetik, teknologi berdenetik ez dula aldarrikatzen, baina bueno, hizkuntza hondiek segitzen dute euskarri teknologikoetan, ez dutzete albiste agentziak egutzen. Euskarazko albiste agentzia bat ezakit gero posible den ezten, edo nola hiliteken, baina ustez asko launtuko liguke jatorretik datozen elementu guzti horiek, baletoz, bizkat, euskal ikuspegi batetik edo nazio ikuspegi batetik egin da ez? Barkatu matxero, bizkat, denbora gehiago behar baldin bazu, nik nire kuota bat emakutziko dizut. Vale. Ez, kitxo, venga, segi. Ez, bukatzeko, nekoan azkareko puntuar. Egiten, esan dizut. Ez, bakar, eta besta zen, Helen, Beatrizek esan du, referentzialtasunak gazteleraz balin badira, ba, euskarazko komunikabideen referentzialtasunaren kalterako dira. Adierazpen publiko gehien, egiten bolima gazteleraz, edo frantxez ez zaten dira, referentzialtasuna hizkuntza horrek hartzen du, hizkuntza horrek irudikatzen duen hartzen du, medio horretan diarduten, edo hizkuntza horretan diarduten medio hartzen dute, eta gauza jendeal galdunak, gure herrien nagusi denak, ba, medio erdaldunak hartzen ditu normalean mezu garrantzitsuak eta referentzialak emateko. Horrek bazterrera uzten ditu askotan bat denetan ez, gero eta gutxiago zorionez, euskal medioak eta horrekin erin behar dugu borreka bizkan. Bai, Jon, heldu jozu mesedez kontatu iguzu notiziaz taldean zein hizkuntza politika jarraitzen duzuen, motz, eta gero heldu jozu gaiari hizkuntzen arteko botere desoreka horri. Bai, bueno, a ber, lehen zuke aipatu dituzun gauze batzuk pisoa zuzentzeko, ni naiz hemen kazetari ez naizen bakarra, orduan gero titelu erregiteko eskatuko dizuet horren zorrotzak ez izatea neurtzekoan, gure hizkuntza politika, bueno, hemen gu mai hontan behintzat gugora gaztelaniazko edabide bakarra eta euskararen presentzia gure edabidetan eta nik gehien bat ezagutzen dudana Nafarrokoa denez, Nafarrokoa ze hitz eginen dut. Guk euskara ikusten dugu gure ondare Nafarroko ondare bezala babestu beharra dagona, gure eginkizuna ez da euskara bultzatzea, baizik eta guk nahikoa daukagu gutxienez euskara babestekoa, eta euskara babesteko lan horretan pues gure hizkuntza politika oso mugatua da, gehien bat euskaraz publikatzen ditugun berriak izaten die euskara berakin zer ikusi dauzkenak, adibidez, pues, bertsolari txapelketako informazioa beti euskaraz egiten dugu noski, edo euskaraz egiten dien konziertuak, edo eta horrek eramaten du euskara eta kultura, normalen kulturari lotutako informazio egiten ditugula euskaraz, gehien bat. Eta baitare beste informazio mota batzutan baitare euskaraz egiten ditugu, adibidez, euskaraz gehiago hitz egiten den tokitako berriak. Adibidez, pues, Malreka, Baztan, Leitzaldea, Sakana, inguru hortakoak, ez da. Herribirako berriak euskaraz publikatzea gure kasuan ez luke zentzu handirik izanen. Orduan, desoreka horrek sortzen dituen arazoak, pues, ez digu egia esan, ez digu arazo gehiegiri sortzen. Batez ere, hori euskaraz publikatzen ditugun berri horiek nahiko euskararen presentzia gure medioetan nahiko mugatua delako, ez da. Best hemen, bai, ni badakite bai Gipuzkoan ez horren beste araban, eta bai eta deian ere, pues, hor bai sortzen direla zenbait ez da bai da, bakoitzek berea publikatu nahi duelako, eta hor ez dakit beste egunkarietan, baina gure egunkarietan behintzat beti izaten da publikatu daiteken, baina berri askoz gehiago, eta hor duen subasta gizeko izaten da egunero, ez? Eta hor bai izan daitekela nola baiteko eguneko tokien tokiko arazoak izan daitezkela, baina bueno, ez da funtsezkoa. Eta Martxelok esaten zuen horreri helduta, gauzari edo gizakiri edo nola ditu, guk hori erdaraz ere badaukagu.
problema hori askotan sortzen zaigu, ez? Gure kazetari gutxienez batez ere kazetari berriak eta kazetari berri 10etik 9 gaztelania hutsez idazten dutelako eta euskaraz ez dakitelako hango eskolatatik ateratzen dielako. Oso importantea da guretzat adibidez Laporten adibide hartuta Atletikoko jokalaria ez da jokalari frantsesa, baizik eta jokalari euskalduna da, ez? Guretzat. Baina naiz eta erdaraz idatzi. Eta hor bai izaten ditugula olako gauzekin eta edo izenekin, tokien izenekin eta bas, euskaraz idatzi edo edo ez idatzi naiz eta gaztelania zaregarien tokian izenak eta euskaz euskaldunak dienak euskaraz idaztea gustatzen zaigu nahi izaten dugu, ezta. Ordun, bueno, nik igual honetatik hasi beharun eskerrak ematen dizuet baitare, honea maio ingurontara gonbidatzeagatik, baino pixko-pixkoat ikusten dut gure burua igual tokizkampo gainako eda bide guzik euskara hutsezkoa dielako, ezta. Badakit beti gehiago egin ditekela, hori dudik gabe, guk ere badakigu. Zergatik ez dugu gehiago egiten? Pues gehiago ez dugu egiten gure egunkaria edo gure enpresa edo gure enpresa taldea, enpresa pribatua izanik eta inongo laguntzari jasotzen ez duenik, guk errentagarritasuna bilatu behar dugu. Nahita nahi ez, bizi dira guteko, ezta? Eta badakigu gure publikoa zein den edo zein nahi dugun izatea eta gure publiko hori zuzen, zuzentzen gara ala beharrez. Horren, hoxe da. Ritxikoa da. Beste lago yuka jarrungo naz. Jarri, men, zer dira. Bueno, badakizue ITB komunikabide elebiduna dela, ETB-ek bere bi kanaletan plangintzak, planifikazioak, kazetaritzalanak elebitasunean egiten ditu, eta talde bakarra dauka bikateetarako, batez ere albistegietan. Irratian badaukagu egitura berritzaileago bat, berez orain gutxi arte, ba, erredakzioaren egitura, kazetaritza eskola eta kultura, Euskadi Irratiak eta Radio Euskadik bakoitzak bereak zituen. 30 urtean talde berean egon arren elkarrekin ez zegoen koordinazio handirik eta esan dezakegu bi erredakzio bi eskola ezberdin izan direla eta aurreko legealdiaren hasieran zuzendaritzan emantzen aldaketa bat eta horren ondorioz ba, jarraitzen du izaten, gu jarraitzen dugu erdi mailako zuzendaria garenok albistegi burua, programa burua, emisio burua, bakoitzak bereak ditu, beraz guk euskeraz egiten dugu lan, Radio Euskadik erderaz, eta hortikan gora, bai zuzendaria, bai zuzendari ordea, eta orain emisio teknika zuzendaria irrati guztietarako dago. Beraz, esan dezakegu goiko erpinean, bi hizkuntzatan aritzen den irratietako koordinatzailea direla, baina gero bakoitzak, irrati bakoitzak badu bere zuzendaritza, ez? Eta gero hizkuntzaren aldetik, ba, Euskadi Irratian guk euskeraz egiten dugu, dakizuenez, eta erredakzio barruan ere bai, guk euskeraz lan egiten dugu, inprimakiak, lanak, denak euskeraz izaten dira, gu baina baritu dugula, koordinazioaren ondoren, eta gero eta koordinazioa handiagoa dagoen honetan, ba, tolerantzia zero bat edo jarrera bat eduki behar dugu mantendu den inprimakietan eta bar euskerazko barne hizkuntza, ez? Baina oraingoz hori betetzen ari da. Hori da gure komunikazio sistema. Nik gogora ekarrenen nuen pasarte bat, pixka bat botere hizkuntza botereak eta euskeraz lan egiteak ekartzen dituen desoreka kontuan hartzeko eta batez ere euskal esparru komunikatiboari begira. Ni gogoratzen naiz, aurreko legealdia hasi zenean legebiltzarrera joan ginen eta hor bilera ezberdinak izan genituen talde politiko ezberdinekin eta ordezkari politiko ezagun batek esan zidan iruditzen zitzaiola, kariño guztiz esan zidan, Euskadi Irratia eksotikoa ginela. Eta orduan nik neure burua irudikatu nuen papagaio berde baten moduan, eta ni zergatik naiz eksotikoa besteen ondoan, ez?
Eta galdetu nionean, zergatik definitzen zuen exotiko bezala esan zuen, batzutan egiten genitulako galdera exotikoak. Eta hori kariño guztiz esan da, eh? Gero, pentsatzen eta pentsatzen konturatu nintzen berez zer zen berak esan nahi zuena. Eta zen, askotan, guretzat euskarazko esparru komunikatiboan interes nagusiko gaiak direnak, beste batzuentzat, eta ordezkari politiko importante diren batzuentzat, ba, gai exotikoak direla, ez? Orduan, horrek eman zian zer pentsatua. Baina aldi berean, nik ere ukidut, neure burua sentitu izan dut exotiko eskolako patioan, kuadrilan eta bar, gure eguneko titularrak ez ditudanean ikusi beraien solasaldiko gai nagusi bezala, ez? Ba, adibidez, Barcenasen deklarazioaren laugarren saioan, txikikeriarik handiena ere entzunuen patioan eta guk horrekin ez genuen egin titularra. Edo berogailuen kontadoreak jarri bertzituzenean modu individualean hor sekulako polemika sortu zen gunaiko euskalduna gara gure etxe inguruan eta hori etzen izan egun horretan gure titularra, ez? Edo beste adibide bat izan zen pentsionistek botikak ordaindu behar zutenean edo iragarpen hori egintzenean, ez? Eta horrek ere, sentiarazin ninduen neure burua, exotiko bezala nire inguruan. Eta horrek ere, eman zian, zer pentsatu, ez? Zer esan nahi duan horrekin? Ba, euskarazko esparru komunikatiboan, askotan bagaudela, bi ahoko, ahobiko espata baten aurrean, ez? Eta orduan, horrek eskatzen duela, aldebiko lan bat, ez? Batetik, gure esparru komunikatiboan referente dena, gizarte osora helarazi eta referente bilakaarazi, baina bestetik ere bai herritarren premiak, interesak eta bar gurean bildu. Eta askotan batean erren gelditzen gara eta bestetan ere bai, ez? Orduan ikusten dut erronka nahikoa zaila dela. Ze adibidez ustut gero gogoratu nintzen politikari horrek egiten zuen referentzia guk galdetu geniolako elkarrizketa batean zer iruditzen zitzaion udalek euskaraz zerbitzua ematea, ez? Eta hori zen Carlos Urquijoren elegite famatuekin eta bar. Eta ez zitzaion iruditu momentu horretan agenda komunikatiboko arazo nagusi bat. Ez zuen bizi gai printzipal bat bezala, eta guk hala geneukan. Baina kontrako adibide batzuk ere, esan dizudana, eskolako patioan ere ikusi dut. Ez orduan, iruditzaik gure euskarazko esparru komunikatiboan eragile izan behar dugula, baina aldi berean ezin dugu ahaztu, herritarren interesak eta beharrak batzutan beste batzu direla eta hortara egokitu beharra daukagula. Orduan, eskizofrenia txiki da bat da, ba, lan eskatzen duena izan nahi baldin badugu referente. Ez? Hor, nik sei puntu izaten ditugu kontuan Euskadi Irratian, gero batzutan betetzen ditugu beste batzutan ez, bizitzan gertatzen den bezala. Baina eraginkor referente izateko eta gu euskaraz ari garela kontuan hartuta eta hortaz beste batzuk eragiteko aukera handiagoa daukatela kontuan hartuta, guk batez ere nabarmentzen duguna da, saiatu produktu honetan profesionala egiten jende erakarriko duena. Eta hori ustut denok kontuan daukagula edabide guztiok, ez? Gero gizartaren beharretara egokitu, ez bakarrik guk betidanik izan dugun agenda komunikatibo batera, badago batetik agenda komunikatibo mediatiko bat eta beste agenda komunikatibo real bat, eta hori saiatu behar gara distantziak laburtzen. Ezin ditugu gure emankizunak esnob eta elitista bihurtu. Zematen du, euskaraz ari garenok izan behar dugula jasoak, eta ezin ditugula ganberradak sartu, eta Miley Cyrusen azken bideoa eman, eta bar, ez? Eta hor, nik nabaritu dut urten poderio zaldaketa bat, baina bai hasieratik presio bat. Eta gero, gure gana mundua interpretatzeko eta ezagutzeko hurbiltzen den ezin dugu penalizatu euskalduna izateagatik. Beraz, beste hizkuntzatan ere, jasotzen dugun materiala, akaso modu landuago batean neurtuan, baina eman behar diogu. Eta gero bukatzeko esan nahi nuen, aliantza gure artean oso importanteak direla, eta elkarri elikatu beharko genukela gehiago, elkarri mindu baino, ze oso komunidade txikia gara, eta bizilagunen, komunidade txikietan bizilagunak asko mintzen dira, elkarren artean esestraka ibiltzen direnean, eta gero nik eskatuko nieke eragilei eta politikoei eta jentei eta bar euskarazko komunikazioan ari direnean, euskaraz adierazpenak eta egite dituztenean, hizkuntz politiko komunikatibo garbi bat. Ba, hobestu dezatela euskara eta kasu diskriminazio positibo bat egitea. Ze beste lehibili behar dugu, ba, moikanoak bezala erdera utxen egindako agerraldietan euskarazko korteak hartzen ematen du batzutan favore eske gabiltzala, ez? Limosna eskeari gara eta gure lana egiten ari gara. Nik hortan labur bilduko. No? Bai, Jesus, zuk tokiko Davide baten ikuspegitik, nola ikusten duzu gaia?
Bueno, arratsaldeon. Bueno, eskerra ematen dituzte, ba nik ez dakit duda nao, ze ni horre egoteko nitzen. Baina bueno, hainbat gauzagatik, ba eta usten ulako, ba tokiko behartu dela presentzia mai hontan. Eta gainera goitzeko jardunaldietan hori neureden berriz izait, ze oso gindun banaketan, ba nazionalak eta autonomiko regionalak eta abar, ba, tokikoen presentzia egetzen, eta nik uste dut, ba, bakarka ez, baina daukagun egun dura dela eta ba, hartzari asko ditugula, eta badeula gure eragina. Bati bat, euskeraz egiten dien medio dagokionez. Hori batetik. Bestetik, ba, bueno, pixka bat, ni Tolosaldeko atariaren ator, da Tolosaldeko atariaren izenean itzengo dut, badia hemen beste tokiko komunikabideetako jendea, eta barka dezatela zeuzertan ez banator bat behaien ikuspegikin, baina, bueno, neurea botatea dokatzen zait. Tolosaldea da, 88 herriko eskualde bat, oso euskalduna, nik uste dan, ba, 45.000 biztanle balin baia, ba, eguneko oso handi batek, ba, edo badaki, irakurtzeko gai da, eta gutxinez ulertu egiten du. Bueno, orduan poderearen historia hortan, pozizio oso honean gaudezten zu hortan. Eta ala sinisten dugu, importantea bai da sinistea. Horregatik, ba, guk gure sorreran hori esplikatu beharko da, ez? Tolosaldeko ataria osatzen dugu garaibateko, Tolosaldea eta Leitzaldeko hitza, egunkaria, galtza hondi astekaria, amabostekaria, eta txolarra irratia, eskualde hortan zegoen irrati txiki bat. Egin zan prozeso bat, nun, ba, nahi izan dut zan, ba, eskualde hortan konkurritzen dugun medie guztik bateratzea, eta lortu zan hiru hoiek elkartzea. Ezan lortu adostasunik, 88 kanala integratzeko, eta ez da ere aiurri, beste amabostekari bat. Azetazio handu diaguna, bati bat Bilagona eta hango zonalde batean. Horren ikusten duzue, ba, bueno, zonalde eskualdetik ez oso populatua, bai oso sakabanatua, 88 herri, horrek zailtasunak sorten ditu banaketak eta galestia da, zentzu hortan. Hala ere, ez gea doako medio bat, etxean jaso nahi duna gure egunkaria edo gure astekariak ba, orde, urteko azpidetza bat ordein egin behar du, iruditzen zaigulako gainerako politikak nola baita debaluatu itegutela gure jarduna, eta balio bat eman martzeiola gure jardunari. Bueno, hori esan da, eta galdera izuzen junda, bueno, gure proiektuaren sarreran esaten da, ba, hizkuntza normalizazioan eta erabileran eragin behar degula, hori dela gure helburu nagusia. Orduan ez dut uste asko esplikazio gehiago behar duenik. Guk publikatzen dugu, barne lan guztie euskaraz egiten dugu, eta gure mediotan atera nahi duen edonork, ba, euskaraz itzein behar du, euskaraz inbarritu bera aurkezpenak, zebestela ez dauka irterarik. Eta hori esaten dugu, ba, lasaitasun edarrean, eta gainaz, lehen aipatu duen, ba, podere kondizio hortatik, ez? Ez dugu sentitzen gure lanean egunerokon erderaren presio hori. Elitekena da, ba, beste albiste batu sortea, guk ezin ditugunak sartu, baina ez dugu gehi sorte. Ez dugu erain handirik sorte. Beste gauza bat gure gain hartuta daukaguna da, ba, abia puntu hortatik, ba, referente egiten bar deula, eskualdean, multimedia funtzionamendu egiten bar deula, bueno, bi urte, hiru urte eskaseko historia badaukagu, ataria bezala, noski, ez ginen utxetik azten, baina, bueno, esan dezagu, ba, bueno, referentzia altasun hori lortzen ari gehala, ba, zesan hori zuet, ba, zehuntze irakurketari kaso egiten diegun, ba, zenbaki da beste, baina gu pesaten dugu, ba, eta nahiko zenbaki reala, ba, 12.000 personak irakurte ditula gure, o begiratze ditula, behintzat, gure periodikoak eta astekariak. Gu irratia txikia da, egizan, logure pixak ematen digu, ez, gauen lo asko kentzei gulako batzuta, baina
Aida bisa ezagutza ematen, eta, bueno, interneten, ba, bueno, nik uste nahiko datua, konparazioan, edauzkagun oski katalana euskia milioika dakoiek, baina, bueno, ba, gure eskualde txikia da izanik, ba, audientzi politia euskagu, ba, irua mila bizita egunean, gutxera bera, eta bila talare hon bat, eta, ba, ezki, ez, gure eskualde txiki bateako. Bueno, bukatingoet, aintzen ez bukatzeko. Bai, Alberto, agian zuk heldu zuzenean hizkuntzen botere kontuari, eta ja, eztabaidan sartuko gara, eta botako dizuet bode zuzenean galdera, zuen artean solasaldia osatu dezazuen, ondo iruditzen bazaizu ez, ordu lauroen eskaz garatzen zaigu. Bueno, ba, arratsaldeon, hemen ikusten dudanean Euskal Espazio Komunikatiboa erronka eta aukera batzutan piskate nahazten zaizkititzak da ez da egiten zote dudan irakurtzen Euskara Espazio Komunikatiboan arazoa eta edo aukera. Zait, zote dagoen olako zerbait horren atzian edo bintzat ni piskate olako zerbait irudikatzen dut estitxuk botatako galdera batzen zer eginkizun du euskerak herri honen eraikuntzan, ezta? Ez dakit zer galdetzen digun, ez ditu eginkizun duen euskerak edo zer eginkizun duen edabidek, euskal edabidek. Euskera dagokionez, bueno, nik uste dut hor eztabaida bizantino samarra eduki dezakegula aldiro errepikatzen dana eta oraindik soluzionatuta ez dakaguna. Eta da Euskararen bidez egin behar dugun herria, edo estatua, nahi duzuen bezala jarri, edo estatua, edo herria, egin behar dugun, lortu behar dugun Euskara presentzia duina izateko, ez da? Uztut, ez da bai da hori ziklikoa dela, sakonekoa, eta uztut ez dugula soluzionatzen, ez da ki soluziori dakan, eh? Baina, bakit hemen gaudenun artean ere, seguramente ez ginela dos jarriko hortan. Euskal edabidek zer paper duten arlo hortan aldiz, nik uste denok bat gatozela, ahondia, zer egin ahondia dutela. Edabidek dakigulako, eta goizian ere komentatu da, edabidek egiten dute, marrasten dute herria, bizibilizatzen dute, harramanetan jartzen dituzte iztunak, eta alde hortatik, duela hogeita hamar urte esaten balin bazen telebistan sartu gabe euskerak ez zula iraungo, hor sartuta ere zalantzak, baina hor sartu gabe ez zula iraungo, uste dut gaur egun esan daitekela, edabidetan sartu gabe eta edabidetan presentzia handia eta indartsu izan gabe, euskerak ere ez dula etorkizunik izango. Hor sartuta behar bada ere ez, baina hor gabe seguro, ez da. Bo, ni elkarte bateko kidea naiz, ez naiz hemengo guztia bezala edabide baten ordezkaria, eta gure elkartean euskera hutsean ari diren edabideak daude, irratiak, telebista, prensa eta internetekoak, euskera zaitzen diren iaia guztiak. Eta beraz, gure oreka, desoreka hori, hizkuntzen arteko gurean da desoreka, etengabeko desoreka, gure mundua dena da, eta mundu guztiak dira ikaragarri handiak bere horretan, baina ondoan dakan munduarekiko txikia da, eta gainera etengabeko desorekan dago gure irakurleak, gure entzuleak, gure ikusleak ondoan dituztelako, oso ondo dakitelako gehienetan ondoko hizkuntza, bai gaztelen, bai euskera, edo bai frantsesa, eta eskaintza handia dute, orduan ez dute bakarrik haien artean lehiatu behar dute askoz ere edabide handia hauekin. Baina nik uste dut benetan, desoreka horren kontra, alegin kolektibo ikaragarri handia indutela obadela Euskal Edabideen sektorea, alduntze bat, nahi bada esan, espazioak konkistatzeko. Telebista izan zen lehen da bizi, kultura
zera instituzionalarekin, aldizkari batzuk bazeuden lehenago, gero etorri zen prensa lokala, gero etorri zen egunkaria, etorri zen aldizkari tematikoak, eta izan da etengabeko espazio konkistatze bat. Ornaldo hortatik desoreka horren etengabeko borroka bat izan da, eta nik uste dut hori azpimarratu behar dela, eta balore positiboetan jarri behar dela. Izan da balore berritzaile bat ere bai, Martxelok zerbait esan du horri buruz, euskera hizkuntza bezala edabidetan berritu da. Sortan bakarri, baina edabide sekulako lan egin dute hizkuntza berritzeko, beraz berritzaileak izan dira. Hizkuntza batzutan zurruna, hainbat esparrutan, ba, malgutu indute, askatu indute, eta espazio berria sortu dituzte. Ezta? Orduan, herriaren eraikuntzan etengabeko eta ezinbesteko garrantzia dute. Eta izan dute, eta izango dute. Goizian nazionalak eta bizkata ipatu da, nahi kosta egiten zait nazionalen artean sartzea, eta bakitu honek ez da bai da, erako asko ematen dula, baina hizkuntza euskera ardatza ez dakan edo behintzat duintasun nahikoa ematen ez dioten edabideak sartzea. Ne gustute deitu daitezkela beste modu askota, eta ni Jesusekin bat nator tokiko edabideak ere neurri hortan nazionalak ere konsideratzen dituzte, ez? Ari direlako behaien esparruan bueno, herria irudikatzen modu batez euskararen bidez, eta ari direlako bueno, irudikatzen bueno, herri bat, ez da. Orduan, bueno, bukatzeagatik pixkat ikusten ditut adibidez inguruan itziten duen espazio komunikatiboaz eta hori, eta nik ulertzen dut goizean ere goizeko mainguruan sozaia egiten zitzaien bertako ere bai espazio komunikatibo bati buruz itzitea, oso referentzia diferentea dituzten edabide asko daudelako, baina euskarazko edabideen artean eta euskararen inguruan bizi den edabidekin ni bai ikusten dut behintzat espazio komunikatibo bat egin beharrekoa, beak esan duen bezala, eta laguntzeko aukerak ikusten ditut alde hortatik euskara ardatza duten artean eta behintzat euskara iduritasun nahikoa eman nahi dioten artean. Txorara. Helduko diot oraintxe Albertok aipatu duen kontu bati eta eskatuko dizuet zuen arteko solasaldia egiteko. Zein izan behar da apostua? Euskarak hartzea erdal eremuan nolabaiteko tokia eta esparruetan sartzea, edo euskal esparru eta euskarazko esparru komunikatibo propioa indartzea? Ze beak nolabait bere ponentzian galdera hori bota du, orduan nahi dut zuen artean honi buruz pixkat solastea. Nahi duenak. Nik uste dut biak inberdila. Gode, zenbat katalan izun zeuden Franko iltzenean? Ze porzentaje? 70%? Menos. Bai, baina gehien guaziren. 75%-en gehien guazen. Oso zaila da hizkuntz bat errekuperatzea 78-80 daukazunean. Oso zaila da hizkuntz instituzio horrezkapena itea prozesu azkar baten. Nik uste dut, parte negatiboa, mantxo guaz kuantitatiboki, oso mantxo, hizkuntz errekuperazioan, eta 3 milioi gara, orduan, 3 milioi itara euskaldunen kopura urbiltzen ez den neurrin, oso zaila daukagu, oso zaila daukagu. Zema geha, 800.000, 900.000? Esaten dugunak inkestatzen euskaraz badakigula eta euskalduna garela. Baina zemat gara gero benetan. Egunkani garaian, uste dut, siadeko gintzula zerreta bat, eta zertarren ondori izan zen, 10.000 euskaldunen ingunon pibotatzen zula, 10.000 lagunek eusten zioten euskarazko produktuen konsumori. 10.000 lagunek. Bueno, azkeneko ditam hortauetan, desientea ditu euskaldunen parkea. Zenbat dira horren? Zenbat gara? Eta uste datori siadeko benetan zuen, uste berritu inberko litzakela, jakituko benetan, gaur egun de facto, zema jende ari den euskaraz konsumitzen, batekin godu, Euskadi Irratia entzungo dugunero, eta gero izango du jakinen arpidetza, eta joango da antzerkia ikustea urtean bi aldiz. Bestak ikusiko du urtean behin diten den filma hori,
gehi berria, gehi ez dakit zein godun, antzerka jongo da. Besteak erotxeko ditu ez dakit zen badizu euskarazkoak, biliburu eta dauka jakin arpilitza. Guzti hoien konbinaketak, ematen digu euskarazko produktoen konsumoa, baina jakin beharko nuke, nagusiki zenbaten, maiztasun txukun batekin zenbaten ingurun, zenbatek iten duen hori. Zerka, azitzen ari zego Euskaldunen parkea, baina ez da azitzen ari neurri berean euskarazko konsumoen, zen euskarazko produktuaren konsumoa. Daukeu garai baten dekalaz deitzen zen, orain gap deitzen dioten agaztek. Zerka, urruntzen ari zego Euskaldunen kopurua, euskarazko konsumo, konsumotik. Zema gara, hogeita hamar mila ez, hogei mila, hogeita hamar mila laun gara, herri honetan defekto euskarazko produktuaren konsumoa egiten dugunok. Hoi da parte negatiboa, zer parte ezkorrena da, oso mantxegoaz kuantitiboki, baina oso azkaragoaz kualitatiboki. Herri honetan euskarak azkeneko berri urtauetan eman duen aurrapen kualitatiboa, orain ematen dut patxi bazarrekan izela, ematen duen aurrapen kualitatiboa ikaragarria da, ikaragarria da. Katalanen ondoren gu gara munduan dagoen estaturik gabeko hizkuntza eskaintza handia daukana. Ez dago munduan beste hizkuntza bat estatu hizkuntza ez dena herri hortan edo ez herri baten, Quebec da kaso falso bat, Quebecen frantsesa ez da hizkuntza minorizatua. Frantses dunak izan litezke minorizatua, baina ez hizkuntza bera, zagartzu zu parabolika bat internet eta aukatzu frantsesa eskaintzen dugu zia. Uste dut garela bigarrenak. Katalanen ondoren ez dago estaturik gabeko hizkuntza bat, zuzenbidea, arkitektura eta ez daizem azkarrera euskaraz edo katalanez ikasiltezkena. Aimarrak eta ketxuak umaino gehiago dira, baina ez daukate ez da urrutitik ere gurean daune eskaintza. Ez? Beraz, kuantitatiboki oso mantxo, barkatu kuantitatiboki oso mantxo eta kualitatiboki oso ondoaz. Euskarak izan du errekuperazioa eta azkeneko berroi urtauetan kualitatiboa ikaragarria. Gero batek esango dio meritu, emango dio meritu administrazioari, beste euskaldun konzientziatuei, beste batzue bien kombinazioari, baino gaur egun korresponsala dauzkagu zuek munduan zehar, eta besteak ere, eta horren dela zaitzen autorte hori, pensa ezin jazen. Eta dauzkagu genetistak, ez da gizema genetista, mai inguru bat ireko genetismoaren inguruan, edo ez da gizere zientziaren inguruan. Zer uste tor, elemento, zera gurean, edo bizkortzen dugu euskaldunen prozesua, izan behar du, majoritariago eta sendoago, ez bakarrik jendeak esaten ikuskera zulertzen dut, eta euskaldun pasiboa eta euskaldun inkestak izentzeko erabiltzen den konzeptu horiek, euskaldun pasiboa da, eta horren euskaldun pasiboa egin, bai, euskaldun pasiboa maiz bazu ezarretzen, zaituko du beti pasiboa izaten. Eta gero eta euskaldun gutxiago izango da, euskera zezin da hori izan, baina, bueno, nuzetori elementu garrantzitsua, lehen behar duna da, bizkortu, abiaduran, edapenean eta sendotasunean. Zontotasunen, ez bakarrik inkestatarako, baizik eta gero jardunean, hori komplikatu da, eta lan hori eskatzen. Bueno, zer dago gure esku eta zertan behar dugu laguntza. Nik uste gure esku dagoela produktu interesgarri bat egitea eta kompetitibo izatea edo zeinekin. Euskal Herria Zerrekin, Berria Diario Baskokin, hori gure esku dago. Iruditzen zaite produktu aldetik, askotan, betiko biktimismotik eta alde egin bardulak duzkagu zailtasun batzu, baduzkagu ere beste aukera batzuk, gertutasuna, bestelako produktua lantzeko aukera, erreferentzialtasuna anbito batzutan, eta bar. Nik uste ala ere, edatzen ari dela, gure bezero potentziala, eta guk ere edatu behar dugula gure edukia horraino. Euskarazko esparru komunikatiboaren barruan sartu behar ditugula, gizarte osoari eragiten dizkiotenak eta ez bakarrik euskal hiztunei eragiten dizkiotenak. Erdaldunen komunitatean nagusi diren gaiak ere guk gurera ekarri behar ditugula eta iritzi horiek gurera ekarri behar ditugu eta gai horiek ere aipatu. Eta uste dut ari garela. Eta gero uste dut tresna erabilgarri izateko nazio eraikuntzan sinesten dutenetatik haratago baita bestelako iritzi, baina baita asolagabekeria politikoan bizitirenak ere kontan hartu behar dugula. Osa, sarea pixka bat luzatu beharra daukagula, ze urte asko bizi izan dugu, normala den bezala bakarrik sektore batzuek kasu egiten zigutelako eta beste kulertzen ez gintuztelako, ba, modu batean, eta uste dut orain badaukagula aukera zabaltzeko, eta nik ikusten dut euskarazko edabideetan behintzat, ez da gizuek, baina zabaltzeko alegin hori eta bestelako gaiak, bestelako produktuak lantzeko hori. Zertan behar dugun laguntza, eta igual horrein ja biktimista ere jarriko naiz, behar dugu eragiteko indarra.
Eta hori, iruditzen guk bakarrik edo gugan sinisten dute bestelako eragilek eta lehenbiziko adierazpenak tarteka gurean egiten dituzte eta benetako mezuak emateko gureak aukeratzen dituzte eta bar, hor nik uste dut eragilen artean behar dugula laguntza pres gaudelako kompetizio horretan edozeinekin lehiatzeko, baita nazioartekoekin ere, ze hitz egiten da askotan euskarazko esparru komunikatiboa, euskal esparru komunikatiboa versus Espainiakoa, baina ez gara askotan bakarrik Espainiakoaren menpe, baita nazioarteko agentzia handiek markatzen digutenen menpe, eta bar, ez? Nik uste hor ere kazetaritzaren krisi batez hitz egin dezakegula, ez? Baina hortaz aparte nik uste askotan bai, iruditzen zait, pres gaudela eta behar dugula besteek ere guri indarra ematea eragiteko. Bai, Jon. Lehen Albertok aurreratu du eta gian hortik heldieza jokezu. Galdera zenea, euskarak zein zentralitate eduki behar duen herri honen eraikuntzan eta galdera hori erantzunez komunikabidek zein eginkizun daukaten horretan. Notizia taldetik edo zuek egiten duzun hausnarketa zentzu honetan zein da? Bueno, gure euskara behar duen tokia, gure lehen esan dudan bezala, gure lehenen biziko eginkizuna da gutxinez ez galtzea. Esan dizut, gu talde komunikazio talde bakara, komunikazio taldea lana eta komunikazio eta guztia erdera zaiten duguna, baina euskara defendituz. Eta euskara defendituz esan nahi dutenen, edo babestuz esaten dutenen, asko zerrexagoa da hau ikustea Nafarroan, hemen baino. Nafarroan egoera ez da hemen bezalakoa eta ez da izan. Oain gauza galdatzen edo bizkika, baina Nafarroan izan dugun egoera azkeneko urtabetan izugarri latza izan dudu alde hortatik euskaren kontra ez da. Eta ja, babesa matea ez galtzea, babesa matea gutxinez ja, asko iduritzen zitzaigun. Zergatik, gure eginkizuna ez da golako zuzenen lotua euskararen edapenari, baizik eta gure eginkizuna komunikazioa da, guk erderaz egiten dugu komunikazioa, gaztelaniaz kasu honetan, baino bai daukagula gure zer eginen artean oso garbi euskara ondare bezala geurea dela eta babestu egin badugula. Eta hori, nila bukatzeko igual titularra jarriko nuke, ez dakite oso titular alakoa den borobila den, baina ni gelditu naiz, izugarri gustatu zait, desoreka sortzen duen irudi hori nola orekatu, nola aipatu duen bere emanaldian, izugarri gustatu zait, eta oso ados nago horrekin, oreka dezagun desoreka. Bai, Jesus edo Alberto, zerbait gehitzeko. Bueno, nik esan nahi nuke, claro, gu tokiko, tokiko ez dakiz, claro, lehen oso garbi zion, ez? Lehen komunikazio zanen paperekoa, irrati, zona mugatu batean, garbi zion, ba, diferentziak gu eta ingurukoen artean gu tokiko ginean, da beste ziren, ba, irrati o medio nazionalak o medio provintzialak o garbi zen diario baskoko zendaria esan du behar tokiko diela, orduan gu etxeko gola izango beha. Baina, bueno, ez zei gaizki, guztat ez zei etxekoaren kontzeptua, ez zei guk gure izaeran, bak guk hartu ezkenean eginkizunetan da, behira, ez zei itzak, eskualdea kohesionatea, euskara sustatea, funtzia publikoa izatea, gertutasuna ematea, parte hartzaria izatea. Eta, igual ez dut ezin iztuko, baina denean saiatzea gu, Bai, bai. Gure eskualdean parte hartzen dugu, eragileak etortzen diaguen planak alkarrekin egiten ditugun zen nolako difusio eman beha antolatzen gauzto diei, parte hartzaria geha. Koestio lan hori ere egiten saiatzen geha, kapatza geha, eskualdeko eragile mordesak juntatu ekintza konkreto bat bultzateo geoguk difuzioa emango dioguna, hori egiten dugu, kapazari hortako ere, esan dut lehen euskara dala gure lehenengo helburua, dena egiten dugu euskaratik. Horren ez dakit, oso zaila egiten zait diskuzio maila honetan sartzen hain gauza gertuko izan da. Geo gertutasun horrek ere, eta txikia izan da,
eta barkatu idatu dut kakotxartan eskaxak, ba, auskorra egiten gaitu horrek, eta erresa gu, nola baite, ba, okure jarduna analizatu eta pentsatzea hau gure kontraidek, eta gainaz etortzea eta esatea etuek gure kontraidizate eta kontuzibile gurekin, eta gertutasun horre badu hori ere. Egen, gure azti etorten bakarrik politikoak bronkakin. Gure etorri leke ozin ikastetxe, edo igual, hartzai bat igual, baralarriko asuntu horrekin azarretu galako publikatu onzeozekin, ez? Oso gertuko, ja. Baina, baina orduan izateko euskeratze prozesu hortan, ni pensate, tokiko komunikabideak nolaiteko lantzaera bat bageala. Nolaiteko gu handik, sor daitezke euskerara atorren jendea, gio medio ahondia gota jungo diena. Orduan gu oso, zaiatzen aldik eta ondona tratatzen, aldik eta ondona metabolizatzen komaria hau guztiak, eta lantzaera guztia hau egiten. Orduan, zea hortan, baina, aipatu dugun oreka, desoreka hortan, zeak desoreka ikusten leku hortan, banik desoreka ikusten de, baina agian norbaitek pensa ezak desoreka bere aurkako gala, ez? Hainbeste, euskara digalako ardaztasun eman da, pensa ezak ba, gaztelera lan iten duen, gure eskualde gehozin agentek, banik baztertu iten detela. Ez da gure asmoa gure baztertzea. Guna ideuna da, gura oartzea, ba, nunda hon, eta bizak gure aliatu egitzatzea, ba, bizak lehen beha proposatzen zuen desorekatik orekarako bide hortan. Alberto, beste zerbait edo galderatarako tartea zabalduko dugu. Galderaren bat, publikoaren artean, bai Josu? Eskerrik asko. Goizean egin dudan nazio espazioaren, komunikazio espazioaren definizioaren arabera tokiko komunikabideak ez ditu sartu nahita. Zergatik, nik pentsatzen tokiko komunikabideak noski nazioaren parte garrantzitsu direla, baina birsortzen duten komunikazio espazioa ez dela maila nazionalekoa. Horregatik, naiz eta nazioaren parte garrantzitsu izan eta nazioaren ezurduran funtsezkoak izan, uste dut ez dutela osatzen, ez dituztela harremanetan jartzen horait esatearen naziokideak baizik, herri kideak, eskualde kideak, eta hori izan da gidatu nahuen filosofia. Horregatik utzi ditut aparte. Nik uste dut horiek osatzen dutela laugarren espazio bat, edo laugarren maila bat, etokikoa. Eta zelan euskal espazio komunikatiboaz ari ginen, ez Euskal Herriko komunikazio espazio ez, orduan, maila ipini dut nazioan, hori izan da razoia. Eta definizio beraren arabera, Alberto esan duen zerbait erantzunez ere, nik bai uste dut eta horregatik kokatu ditut gazteleraz edota elebietan ari diren zenbait komunikabidek birsortu egiten dutela nazioaren ideia, naziokideak harremanetan jartzen gaituztelako. Niri hitz egiten didate Tuteran gertatzen denaz, edo Baionan gertatzen denaz, eta hangoi hitz egiten diete hemen gertatzen denaz. Eta zentzu horretan, eta beti eren ere definizioaren arabera, nik uste dut, hoiek ere konsideratu behar direla nazio komunikazio espazioaren parte. Zer gertatzen da, komunikazio espazioak lurralde bateko kideak harremanetan jartzeaz gain, lehen ere esan dut, kultura birsortzaileak dira, eta bar, eta hor sortzen zait, amaieran bota duan zalantza. Komunikazio espazio bakar bat, hizkuntza baino gehiagotan eratu daiteke, konpondu ebatzi gabe daukadan galdera bada. Eta amaitzeko, Martxelo egindako galdera bati, erantzuteko, hegoaldean, gaur egun, euskaldunen, 140 inguru konsumitzen du egunero euskarazko komunikabideren bat. Asko da. Asko konsumitzen du edo gutxi konsumitzen du. Behar bada ematen du minutu bat ETB bat ikusten eta bi ordu tardi Tele5 ikusten. Hala da. Edo ikusten du eberria.eus titular bat eta El Correo oso osorik irakurtzen du. Bai, hala da. Baina 140 konsumitzen du egunero euskarazko komunikabideren bat. Ia 100-100 konsumitzen dugu gaztelaniazko frantsesezko komunikabide bat. Hori ere egia da. Baina, bueno, datua hortxe dago.
Maitik erantzun nahi badiozue edo bestela beste galdera ema badago. Ez bakarrik. Josu izan duen bidetik, konsumoaren kontuan, ala da mundu guztian, bueno, guztian, eta gurean ere bai ez, da, nabardura txiki bat, urtean 400 € ordaindu behar izateak, markatzen du ere kontsumitzailearen zerri, kendu gabe nioko meritorik komunikabide publikoi, baina komunikabide publiko hoietan, oie, familie bakoitzak 400 € ordaindu beharko balitu irratia kontsumitzeatik, eta beste 400 telebista kontsumitzeatik, zeurazki, lerautik ere oso handiak ez diren, bati bat telebistan irratia asko zobetoi joa, ez diren oso audientziak are gehiago urrituko lirateke, zenet, bueno, zenet hori ez da gure berezitasuna, zenet beste tane bai, oza, Frantzian Le Monde erosi barra da, eta gero telebista, bueno, Frantzian telebista okerrez bali meno, aparteko zerga bat horrentzen dute. Guk ero horrentzen dugu zerga horrekorren barruan. Frantzian horrentzen da aparteko zerga bat, okerrez bali meno, uste urtero urtero modu nominal batez horrentzen dela. Bretaña hundian ite dutena da telebista erosten den aldiro erosten da zabat, horrentzen da zerga bat, eta hori ez. Baina konsumo aldetik, zea, nien nintzen, hain nintzen, bat ipan nabarmentzen, alegin ekonomiko bat eskantzen duten, zez, konsumo. Bizit juntzatan ematen da lehen ekonomiko hori, gure nebai ez. Besterik? Nahi baduzue joan pentsatzen, azken galdera baterako tartea utziko dugu, eta mesedez titularrak emango dizkidazue. Hasi egian zu, Alberto. Bai. Kazetari txar bat bezala, ba, behari lapurtuko jot, eta Euskal Espazio Komunikatiboa egin behar da, eta ezin dela gerorako utzi, ez da? Zutere gaurko, gaur egungo egin beharra dela eta bueno, urgentzia bat. Jesus? Ba, nik erantzeko ide banaukan ez, goizen entzun dudanetik, baina igual arratsaleko gertu dudalako, eta pentsatzen dudalako motel baldin bagoaz, igual ba, gure traktoreak ez duzelako behar bezala tiratzen, o behar bezala antolaut estatu erako izango dela, eta da okiunez, banik hortik joko nukez, ausardiaz, plantatu beharko benukela, euskeran ardatutako espazio komunikatiboa antolatzea. Ia, zurea, Martxelo? Bueno, idatzizko garen hori bakizu izaten dugula kajaren arazoa. Hori bat zegoen kabitzen kajan bersio bat, beste bersio laburra bat sartu behar dugu. Hori bersio luzean, komunikazio esparru euskaldun gehiagoren beharrean, eta batzutan nola letra parea sobratzen dien, bardun komunikazio esparroa euskaldun gehiagoren zain. Bai, Aritz. Bueno, nik zaila ukat, zego izan piperre egin dut, Josu Amezagaren klasean nahi zegoen, unibertsitatean bezala. Baina, bueno, nik bi aukeratuko nituzke, bat agenda komunikatiboan eragin behar dugu jendartearen interesa beharretatik abiatuta, eta bestean Martxelori lapurtuko diot, kualitatiboko saltoa kuantitatibora ekarri. Zerbait gaitu nahi baduzu lehen esandakoari? Ez, bueno, nik esan nuke Euskal Espazio Komunikatiboan guztiok daukagula zeregina, bai Euskara Hutsez lanena izaretenak, eta baita Euskara Hutsez ari ez garenak, baino nahi dugunak. Azken galdera bat, edo bestela saioari, bai? Bai. Taibea, bai? Bueno, ni titularrak egiten ez nahi zozona, idea botako dut. Espazio komunikatiboa zaritu gara, ari gara, eta edabideak ditugu denbora guztian egoguan, eta horretaz mintzatu gara batez ere. Oso importanteak izan da, uste dut, edabidei lagundu bihar dietela ez bakarrik botere publikoak, botereak, agintariek, lagundu behar diete, o bat egin behar da, hezkuntza, lehen esan dut, hezkuntza, transmisioa, etxeko giroa, eskola liburuak, kultura oroar, kultura adierazpen guztiak, hor bat eginda joan behar dugu.
uste dut espazio komunikatibo hori indartzeko modua dela espazio, o mini espazio, edo mini sistema horiek, sistema horiek banaka hartuta, egin daitezke banaka aztertu, baina hauet danak lotuta doaz, telakatuta doaz, eta telakatze hori lortu behar dugu alik eta trinkoena egitea benetako espazioa sendotzeko. Salbuespen egingo dugu, Iñaki, bai. Bueno, nimizia eskerrak eman norbaian zaudeten guztiei, eta gero, alako gogoeta txiki bat, ez? Nik, egesan Euskal Espazio Komunikabitiboa zitzitean eta komunikabide ezberdintako agenteak hemen egotea, eta notiziaz taldea hemen egotea, erderaz publikatzen duen medio bat hemen egotea, ez da kasualitatea. Kontrastea bertzela, irutzen zitzaigun, bestela, gertaziteken Euskaldunak, astea ba, zer dagoze problematu zer gaizki gauden, eta nik uste kontrastea egotea beharrezkoa zen zitekela. Eta gero, pixka bat, atentzietu jardun guztietan ez du dala entzun, edo ez du sumatu entzutean, edo ez du lertuak aso. Ez da lipatu ningun momentutan, espazio hori sortzeko elkarren artean behar dien sinergiak, edo elkarlanak. Eta nik hor usten dut. Inkusetik gaga importantea dela, eta gaur ez dela hemen atera. Eta espazio komunitatibo hori agente batzuk. Sortu balute eta agente horiek ja bertan esparruan jokuzela jan ari dira. Hoda, rugbia bezala, mele aurrenatu bat, sendoa osatu bar dute jokalari guztiek. Ez ezkio balio, bere kasa dabiltzan izarrak 1 metro egiten batek, eta beste batek 0 metro ezik da. Uztartze hori, mele hori, ordo benatu, sendotu bar du hori sortzeko, eta hortaz, mentxa, izan dut gaurko jardun honetan, beste ikaz. Seguro asko denbora falta ere egongo zen tarteko, hemen utziko dugu, orain beste mai inguru interesgarri bat daukagu politikati datozen ordezkariekin, beraz, eskerrik asko eta...